Eta esaten da hori konstante bada, bai alderdi sozialistak eta alderdi popularrak azaltzen dezuen diskursoetan, konstituzionalismoa da aniztasunaren parekoa. Eta abertzaletasuna edo nazionalismoa da baztertzailearen parekoa. Horiek dira, batzuk malguak, batzuk aniztasuna errespetatzen dutenak, eta beste baztertzaileak. Eta hori gainak gero lotzen da komunitate kontuekin. Nik uste debate horiek daudela hain gaindituta, horretaz jarduten duenak ridikulo egiten dula. Ez du inor sinisten hori, ez du inor sinisten. Eta oso gaizki, bere burua bat ere seguru ez du ikusten horretan jarduten duenak. Zergatik daukaguna da euskal gizarte integratua, da integratzailea, berdintasunean sinisten duena, justizi sozialean sinisten duena, euskaldun guztiona inor baztertu gabe. Eta gertatzen dena da gizarte horrek, herri horrek, bere etorkizuna idatzi eta irabazi nahi duela. Etorkizuna irabazi nahi du. Da horregaitikan, Eusko Jaurlaritza tarteko, baina euskal erakunde guztiek parte hartu izan dute estrategi integratzaile horretan. Eta nik uste, oinarrietan ere, funtsezko gaietan, eta danak dira funtsezko gaiak, printzipio horiek presente daude.